Kaixo neska-mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur postureoaren erregeari buruz hitz egingo dugu. Bai, Instagram. Zure eguneroko argazkiak, bideoak eta historiak partekatzen duzun lekua. Prest zaude postureoaren atzean dagoena ikertzeko eta jakiteko? Ea ba, dirudi Instagramen guztiok bizitza perfektua dugula. Baina hau behar bada egia da. Influencerrek ikotzen dituzten gozari perfektuak, erositako azken kotxeen argazkiak, edota irribarre eta outfit bikainekin agertzen diren argazkiak ere. Badakizu zeri buruz hitz egiten ari naizen. Orduan, zer da postureoa? Hitz gutxitan da zure bizitzaren alde perfektua soilik erakustea. Horrela izan da, zure lagunek, zure lankideek, zure familiako kideek ere uste dute zure bizitza perfektua dela. Egunero irribarretsu eta posposik altxatuko zarela eta arratsaldean Parisera joango zarela. Eta hau, noski, ez da egia. Eta ez naiz kritikatzen ari postureo guztia. Batzuetan egitea divertigarria izan daiteke. Baina ez dugu soilik erakutsi behar gure bizitzaren alde perfektua, alde ona. Gure bizitza batzuetan ez delako perfektua. Guztiok, egun txarrak eta egun onak ditugu. Batzuetan gure sasoiak oso onak dira eta beste batzuetan ez dira hain onak. Eta bizitza surf egitea bezala da. Egongo gara azpian, gero azpian ere, gero gainean. Garrantzitsuena da surf egiten jakitea. Eta orain galdetzen dizut, zuk postureoa egiten duzu? Ez kezkatu, guztiok egin dugu. Eta hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat, eta laster arte!